Esan dut, asmatu inaldezu, mira. Esan dut, mesedez, ez ekartzak. Kemunarri zonea, mesedez. Ainhoa, jolien. Aiba, eta etzen duen nahi, ni esaterik. Jo, ez jarri hemen parian, norbait. Piak mireste zaituz, jakin dezazula. Eta justo esan dut, jo, ez ekarri kike kaun la leche, baina bai. Jo, begi super urdina dazkazu pertsona, Bai, hori esaten diate, gaina batzuetan kendu egiten ditut beta horrekoak hobeto ikusteko, Leku ederren gaude, Bai, euskal kultura bideratzeko espazio bat. Eskultura, zinea, artistei beraien espazio ematen zaien, gazteleraz eta inglesez zer badago, baina euskarari ematen zaion espazioa hemen oso garrantzitsua da. Asko pozten naiz hemen ikustetan, nire bilobak askoz gehiago postuko dira. Jarraitzen duzu guazen orain? Gure bi biloba zaharrenak, bueno, ero moduan. Alabek esan ziaten zelan ona egiten ari diren gure kulturaren transmisioan. Ze gure aurrek abesti asko dakizkite guazeni esker. Ez pasada bat izan da guazeneko mugimendua, ez? 16 urte nezkan, eta momentu hortan reggaetoia eta holako abesti pila zeuden. Eta gehien eskertu zane hori izan zen. Abestiak berriz egitea, berriz musikatzea, baina ertzainakeko abestiak sartzea eta bar. Guk 12 urte genituenean, denekin erderaz egiten genuen. Ez zure inungo espaziorik euskararentzako? Ez, Tolosako gazte guztiok. Jo, gaina Tolosa. Bai, baina oso erdalduna zen Tolosa orduan. Etorri zitzaidan ume bat etzekila hitz egiten euskeraz, eta saiatu zen nirekin, pixkat euskara ziten, eta etzekin gazteleaz nekila, eta hoi super magikoa eritu zitzaidan. Oso hon badaukaguna da, euskaraz gehien egiten duzuenok, aurrek eta gazteak zaretela Euskal Herri osoan. Musikan ikusten da hori ere. Ni baino beto horiak ingo duzu hori. Bai, eta gero ez da hobeagoa da. Belaunaldi batzuk eguntziala gehiago kanpora begira, barrura baino, eta gehiago zen estilo arazoa hizkuntza baino, Eta orain, Zetak, Izaro, Merina Gris, aidean propostak egiten izugarria dira, ze kanpora begira eta esan, venga, gozen modernizatzea, gozen euskaraz hau egitea, tio. TikToko hain dela gutxi instalatu dut, eta hasi naiz ikusten, aidala jendea euskal edukiak sartzen. Euskaraz aidiala humorea egiten, saiatzen aidia etorkizun bat sortzen, ez? Zakin nola ikusten duzun. Gure lehenengo idazlearen lehenengo esaldia zela, mekauen inork ez du euskaraz idatzi, nik idatziko dut, Edo hori izan zen Etxepare, eta jarrer horrek ekarri gaitu hona, Kontrako indar guztiei aurre egin ez, aurrera egin duena, Eta nik horretan sinisten dut. Uste dut zuen belaunaldiak erabakiko duela ze leku utziko dion gizarte eleanitz batean euskarari. Praktikan ikusten ari naiz, aurrera egiteko azkenean guk ere aldatu behar degula nola egiten ditugun gauzak. Eta nik uste hori ondo espresatzen baldin badegu, errespetuz, apal eta umil beti irabaziko degula. Ze ondo esan dituzun gauzak.